Pues llevan un montón de años sin que se haya hecho aquí, yo creo que muchos años sin que se haya dado una misa. Este que es de alto, por eso lo claro. Estas alturas, esta piedra, este retablo de madera. Sí, sí, sí. Luego el único también un lago, se han subido a sí, está precioso. No, sí, sí.
música terrible. ¿Qué es mucho aquí? Es esto.
zuen bezala, duela 1000 urte, hau da, 1025 urtean, lehenengo aldiz, Ipuzkoa, gaur egun Gipuzkoa, idatzia agertu zen. Gaila Andereak eta Garzia Zenariz jaunak, San Juan de la Peñako monastegiari egin zioten dohaitza dokumentu batean. Dokumentu horretan aipatzen den Olazabal monastegia gaur egun Altzoazpiko San Salvador eliza da, hoxe bea. Beraz, 2025 urte hau ospakizun urtea da. Gipuzkoarrentzat eta bereziki nik esango nuke altzotarrentzat. Urte honetan zehar, egitarau zabala ari gara aurrera eramaten, ekimen ugari eta ezberdinekin. Hau dena, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Altzoko Udalaren laguntzarekin. San Salvador elizak azken urteotan erabilera gutxi izan duen arren, gaurkoan arte erakusketa bikain bat eta bezain ederra inauguratuko da, ospe eta ibilbide luzeko 15 artista Gipuzkoarren eskutik. Aipatutako agiri horretan beste 3 altzoko leku agertzen dira. Olazabal, Zuaznabar eta Artadon. Gaur egun 3 lekuietan basarria daude. Ziur aski, garai hartan ere leku berberan bizilekuak izango ziren. 1000 urte beranduago, Artadun basarrian jaio eta bizi izan den Xabier Olanori hitza emango diogu. Gaur egungo Altzoko alkatea. Arratsaldeon eta ongi etorriak. Altzotar bezala eta alkate bezala ohore handia da niretzat Altzoazpiko elizan antolatu dugun arte instalazio dotorea Euskal Herritar guztioi eskaintzea. Erakusketa jasotzen duen lekua ezin zitekeen egokiagoa izan. Izan ere, Gipuzkoa izena, Gipuzkoa bezala, historian lehen aldiz, 2025an, Olazabalgo Salvatore monastegiaren doantza idatzi batean ageri da. Iruñako errege Antxo hirugarrenen aurrean eginiko doantza idatzia, latinez dago idatzia. Latinez idatzia egotea ez da harritzekoa. Garai hartako jauntxoek, eskribauek eta elizgizonek latinez idazteko ohitura omen zutelako. Testua latinez egon arren, euskal leku izen ugari ageri dira. Otsabio, Beherazubia, Aralarre, Ezeizazabal, Ugarte, Aia, Elkano, Ezkiaga, Iturriotz, Zuaznabar, Artzadun eta noski Olazabal. Horrek, argi eta garbi erakusten omen du, garai hartan hemen eta inguruan bizi ziren pertsonak euskaraz hitz egiten zutela. Eta euskaraz ezagutzen zituztela inguruko lekuak. 1000 urte beranduago euskaraz hitz egiten jarraitzen dugu. Eta euskal leku izenak hementxe diraute gure inguruan. Beraz, 1000 urte igaro ondoren, leku hontantxe bertan, hementxe Olazabalen 15 artista Gipuzkoarren lanak erakutsi ahal izateak, argi eta garbi erakusten du herri honen iraupena eta bizinahia. Hala bedi beste 1000 urtean gutxienez. Esan bezala, Olazabalgo monastegia zegoen leku berean, 15 artista Gipuzkoarren artelan ederrak ikus ditzakegu orain. Bijoaki hemendik, nire eskerrona artistei. Elena, Ricardo, Elena, Maria Jesus, Julia, Iker, Nisa, Usue, Natalia, Ángel, Iñaki, Pablo, Antxon, Ramon eta zendu berriaren kondobikari. Eta erakusketa hau antolatzen lagundu diguten pertsona eta erakunde guztiei ere bai noski. Bereziki, leku ezin egokiago hau
utzi diguten parrokia eta gotzaindegiari. Eta gastuen finantzaketa bere gain hartu duen Gipuzkoako Foru Aldundiari ere bai, xosak ere beharrezkoak izaten dira. Altzoazpiko Elizaren harrizko horma sendoak eta bere barnean erakusten diren artelanak, herri honen biziraupena, aniztasuna eta sortzeko ahalmenaren lekuko biziak dira. Euskal kulturak eta arteak bizirik dirau, hamarkadetan, mendetan eta milurtekoan. Bere sortzaileak maite, zaindu eta babesten dituen herriak etorkizun oparoa izango du. Halaxe bete. Eskerrik asko. Eliz honetan gaur nahasten dira aitzinako arte erlijiosoa, hau da bere erretailua eta bataiatzeko ponte zaharra. Nahasten dira gaur egungo erakusketan arteak. Berari buruz azalpenak emango dizkigu altzotarren Elena Arresek, erakunde honetako komisarioa. Kaixo guztioi, mila esker etortzeagatik eta ongi etorri erakusketa honetara. Quiero empezar primero agradeciendo al Arzobispado de Gipuzkoa por habernos cedido este espacio donde todos estos meses que vamos a estar aquí en esta exposición de una manera desinteresada. Muchas gracias. También quiero agradecer al Ayuntamiento de Arco, que con ellos he ido de la mano para que me han apoyado en todo momento con esta idea y esta propuesta de esta exposición en San Salvador. Y quiero agradecer a la Diputación de Gipuzkoa pues, por el apoyo y la confianza en esta propuesta. Días calurosos. En el pueblo vasco, y especialmente en el guipuzcoano, el agradecimiento es algo más que palabras. El agradecimiento se ha manifestado desde la antigüedad en nuestros valores, en la solidaridad, el respeto y la comunidad. Hoy aquí, en esta preciosa exposición que veis, celebramos precisamente eso, el esfuerzo conjunto y comunitario, auzolan, o lo que es lo mismo, un trabajo colaborativo que une a los vecinos a resolver tareas importantes, tales como la celebración de este milenio de Gipuzkoa. Estamos en el momento perfecto, en el 2025, y en el lugar adecuado, la iglesia de San Salvador de Lanzada. Hoy celebramos algo más que una efeméride, celebramos un legado que nos define, motivo suficiente para poner en valor este lugar y este acontecimiento. Y qué mejor manera que a través del lenguaje universal del arte, que es capaz de superar muchas barreras y conectar generaciones. Hace 1000 años, asociado al antiguo monasterio sobre el que posteriormente se alzó esta iglesia, en un sencillo y modesto documento de donación, un escribano escribió Gipuzkoa, y así, de esta manera humilde, apareció por primera vez escrito el nombre de nuestra provincia. Una palabra que además de ponernos nombre, nos sitúa en el mundo y nos da identidad y pertenencia. Hace 1000 años, las condiciones de vida eran muy duras. Cada día podía suponer un auténtico desafío. Por eso, el milenio nos recuerda que somos herederos de un esfuerzo colectivo. Mujeres y hombres que labraron estas tierras, cuidaron sus raíces y dejaron su testimonio. Los que estamos hoy aquí somos hijos de su esfuerzo. Hoy la iglesia de San Salvador de Lanzada es un lugar de encuentro, donde lo antiguo y lo contemporáneo se dan la mano.
queremos hacer un homenaje a todas las guipuzcoanas y guipuzcoanos pasados, presentes y futuros. Celebrar el milenio de la palabra Guipúzcoa es también celebrar lo que somos y también lo que debemos ser. Ahora nos toca a nosotros, nos toca dejar nuestras propias huellas. Esta iglesia y todo su entorno desde siempre me ha parecido un lugar mágico y lleno de energía. Comisariar esta exposición para mí ha sido un reto y al mismo tiempo una oportunidad para profundizar aún más en el milenio de Guipúzcoa. No ha sido sencillo, pero ha sido apasionante. Se falla, pero se aprende más porque convergen diversidad de ideas, cada uno con su pasión y con su compromiso. Hoy, el arte se convierte en el lenguaje que une lo que fue y lo que será. 15 artistas vascos venimos a dar vida a esta historia, a reinterpretarla con nuestras manos, nuestros pinceles, nuestro corazón y nuestra creatividad infinita. El arte no necesita traducción, habla directamente a nuestra alma conectándonos con lo esencial. Es importante para mí decir que en Guipúzcoa hay un enorme talento y quiero tener presentes a todas y todos los grandísimos artistas con los que cuenta Guipúzcoa y con los que me encantaría encontrar en otras ocasiones para compartir una experiencia creativa en otras colaboraciones. Guipuzcoana Goen, Talentua y su gobierno, esta cuestión. Lagun, lasai papera daukatezku, baino ez anuntziatu izango.
ja nahiko nekatu egongo zazte igual, bazu zuti zaudete. Bueno, gauza da, hemen bildu gehala 15 sortzaile, deitu gaituzte gure aportazio ikea, eta, bakoitzak bere aldetik zerbait eta batzuk bereziki egin dituzte lanak 1000 urte hau dela eta beste batzuk aprobetxatu dugu, genuzkan lanak ekartzeko, ikusten dugulako, esango duke gai honekin lotura badura. Orduan, hoxe, batez ere, nik uste, gaurko gure ekintza nagusia izango dela zuekin harremana ukitzea. Hau da, hemen gaude gehienu, obrak inditzu. Obrak ez ditugu zintzilikatu politeiteko. Ez bakarrik girotzeko ere. Baizik eta bakoitzak indu obra bakoitzak arrazoi baten gatik. Eta hemen gaude, horrek zesan nahi du, laizter bukatuko detenez, gero, hasi zaitezeke, pixkat ikusten zer egin dugun, eta nola hemen gauden, okurritzen zute galderak egin. Askotaz eta hau zer da, hau zati egin du. Bueno, hemen gaude. Eta balin bat etxuzite galdera, egin lasai. Orduan, artista bakoitza jarrikoa bere obraren inguruan, eta nahi dunarentzako, esan dezake, momentuan beharrezkoa iruditzen zaiola. Hemen daukat lista pixka zeintzu gean, baina nazpi marratu nahi dut izen bat, eta hemen falta da, Kolobika Jauregi. Kolobika Jauregi gurekin egoteko ez. Eta ez da, behian kriptan daukazute behe lana, hortan izugarrizko falta daukagu, eta bestela, bestiak oaindi behintzat hemen gaude. Orduan ezagite esan aprobetxatu hemen gaudela, baina behintzat, bieki alperrik ere ez egin. Hemen jarri itxugun gauza zerbaiten gatik jarri itxugun, bakoitzak bere arrazoia duzka. Hoi esan egin, beste egin. Algun izenak esango ditut, Elena Arrese, Elena Cajaranie, Natalia Cambronero, María Jesús Cueto, Isago Igudu, Uxue Lasa, Julio Ochoa, gero euskagu gizonezkoak, Ángel Navas, Ramón Ruiz Talestani, Iñaki Moreno, Ideguino, Ricardo Ugarte, Zerballe, Pablo Duraren, eta ni neu. Orduan, segurazki zuetatzeko izen hauek igual ez dute esan nahi hori. Baina, izen baten atzetik norbait dago. Eta hemen gaude. Hoxe beste genuen zen, ez dakit nahiko da, no?
hainbeste arte dagon lekuan, bertsorik ez ditzen falta. Sakadoan gure denbora, sarri ez dugu ulertzen. Bildu gaituen helburua gaur, ulertzeko zaila etzen. Nondik gatozen jakin nahi dugu, gerora izan daitezen. Txoriak txori jodutenean, pentsa ze inspirazio. Ego urdindun aldre gorputztun, eskultura bat dazio. Emakumeen historiari ez baita paso propio. Gaur nun geundeke inork egoak ebaki ez balizkio. Ariak baina ez ziren eten, badago nork egin tira. Hainbeste gorputz holtza gainera, irteten baita guztira. Artisten lana azken finean, sorkuntzarena hori da. Batzuk lanean aritzen dira, ta gutxoriei begira. Baina txoriei esker dakigu beste lanak abesten, ta langileak ere badaki gure sorkuntza babesten. Segi dezagun auzolanean, beste 1000 urte zamesten. Zer izan ginen, orain zer garen, ta gero zer izan gaitezken. Ala belaunaldiak gabiltza katean, berriak heltzen dio lengoa joatean. Naiz motibo on batek elkartu atean,
Aspaldi ez ginen sartu eliza batean. Baina hau elizalda itxaron, itxaron, arte bereziotan, Kristo ba aldan non, atzean badaukagu egiten alduon, 1000 urtean hauetan hainbetea egon. Baina gaur bete dataz egingo diogu, lehen beste batzuk zauden ondoren gero gu. Ai eliza bizitzen hemen zenbat modu, gu joaten geranean hortxe segiko du. Baize irmo iraundu urteetan barna, gaur gu hemen biltzea da horren aztarna. Baina arteak ere mezua darama, bosta postoluk dute itxitura bana. Bost apostolu daude, agian ez denak, horregatik oianak nolako ez denak. Naiz eta kopurutan zuk kantatu penak, arantza zundabiltza hor falta direnak. Ta atzekoak ere hor zemezu mota, gizon txiki bat dago balantzara igota. Gora eramateko uztaidun erronka, euskara da 1000 urtez pisuaren kontra. Horrek ze islatzen duen etzaidazu konta, esan gabean ere hain garbi zegonta. Euskaldunak bizitza bera du erronka, oraindik ere pisu asko degu kontra. Egia zaila dago ordeka zabala, beti aldapan gora ez neke makala. Naiz ta pixu mardulak erantzi itzala, 1000 urtera kantuan harrapagaitzala. Mila urte luze dira eta bageneki, bertsoa legokela nork entzun ta senti. Obra hontan ikusi liteke ederki, obra handia txikitik hasten dela beti. Klima
arteko disputa, kontraesankorra denik ezin da izkuta. Birikak lurrazpian itota dituta, natura dabilezin arnasik hartuta. Gipuzkoko armarrian badauka pixua, zergatik hautatu zen uste jakintxua, Gipuzkoan sinbolo zuaitz pozointxua. Galdera zailenekin gugana zatozu, aginai begirada bat bota diozu. Arren armarriari ez eman gerosu, asmatu zuenari galdetu zaiozu. Ausardiarik hori galdetzeko, zen norbait pronto dago igual gabetzeko. Birika itxiz doa denbora atzeko, gutxi faltako zaio deforestatzeko. Oianeko pagoak blai, doinua ardezagun ai. Pagoak oraindik bizirik daude, ta Gipuzkoa ere bai, ta Gipuzkoa ere bai. Pagoak eta aginak, gure neurrira eginak, guztiak eutsi ditzake oraindik, horko sokaren urdinak, horko sokaren urdinak. Eskaini eta eskatu, auzolanean prestatu, lotzen gaituzten korapiloak, ez daitezela askatu, ez daitezela askatu. Bestela iruten jardun, auzolanean ehun lagun, korapilotzat sentitzen dena, sare bihurtu dezagun, sare bihurtu dezagun. Baina auzolana, klaro, modan naiz egon zeharo, aldarrikatu egiten dugu, praktikatu gutxiago, praktikatu gutxiago. Baina saiatzera goazen, aukera hau baliatzen, abia puntu eder bat dugu, sagarrondoak landatzen, sagarrondoak landatzen. Sagarrondoen zelatan, gure lursailen atakan, beste 1000 urte segi dezagun, zuen ondoan koplatan, zuen ondoan koplatan.